Kaixo, ongi etorri Ziordiko herrira. Gaurko hontan, Herriz Herri programa Ziordira hurbildu da, eta gaurkoan herria ezagutu eta bertako xokoak ere erakutsiko dizkizuegu. Aurkezpena egina dago eta hastera doa programa. Etorri, Ziordi ezagutzera. Ziordiko frontoira hurbildu gara eta Koldo Mendinuetarekin gaude. Kaixo, Koldo, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo san pixka bat hurbil, baina, bueno. Bueno, konta iguzu, zu berez Ziordin jaioa zara edo duela urte batzuk etorri zinen ona? Ni orain dela 39 urte etorri nizan honetza. Hasi nizan omengo neska batekin, eta honuzak harri zeten. Eta omen ja, azia jarri genioan da... Hemen gelditu. Hemen gelditu gara, bai. Eta berez nongoa zara? Arbizeko aizetez, bai. Orduan aldaketa bai, baina halako aldaketa handia ere ezta? Ez, denborarekin konturatu nintzen era, arbizuia ondi egiten zait, egiten zaiten. Eta Ziordin oso gustora, Odmaz jendea da oso, kanpako balin bada nor izan behar duen bezala, oso zabala dira, oso zabalak. Ez dakienaren dako, konta iguzu pixkat, non dago kokatua Ziordi? Ziordi, mugan, honedazka Ziordi dazka, 3 muga. Gipuzkoarekin eta Arabarekin, eta Naparra. Orduan, erran daiteke Nafarroako azkeneko herria dela? Azkeneko herria, bai. Gasteizerako bidean, ez da? Hoxen, bai. Eta zenba biztanle ditu gutxi gora bera? 350 hortzen nun bat ibilko gara. Ziordik udal propioa dauka edo... Bai, udal propioa dauka. Eta gero bertze baiara baten parte da, ez ze baiararen parte dugu? Sakanako mankomunidadean sartuta dago. Sakanak zenbat herri ditu gutxi gora bera? Sakanak? Guai, harrapatu nozu. Hori kontu egin behar, ez da? Hemendikan era Izurdiaga, Irurzun ondoko herri eta Aizkor beraino. Ordura arteko herri guztiak? Herri guztia, bai. Sakanakoak dire. Bai. Eta Ziordi herri txikienetako bat da edo... Ez txikiokak badode, badode. Orduan koiskorretako bat da? Ba, koiskorretakoa ez, baina asko daude ingurukoak. Iturmendi bertan, hau bezala izango da, Bakaiko, sortzen nun baitera, herri bastante daude inguru xamar. Eta Ziordi azkenean Gasteiztik eta Arabatik hain hurbil egonta, badu joera Arabara hurbiltzekoa eta harremanetan jartzekoa Arabarekin? Bai, asko era unibertsitatea olokesea bastante joaten da Arabara aldea eta konprak eta erosketak egitea debe egoten da tira Araba aldea. Zagatik hartu bita joaten gara baina egoten da tira Gasteiz aldea. Azkenean Gasteiz zenba denborara daukazu hemendik? 25 minutu. Bai. Eta Iruñara ordu bat inguru? Gutxago, 3 ordu lorde nola. Orduan nahiko ongi kokatua dagoela eran daiteke, ez da? Eta Donostira, 3 ordu lorden ordu bat jotzuzu. Bai. Eta Bilbaura bertan, era ordu eta 10 minutu. Orduan, kokapen nahiko ona dauka eta herriak berak ere baditu zenbait zerbitzu, ez da? Bai, herria dago zerbitzu lanbidean bertan herrikoen dakota, zerbitzuak nire duzen zaitera herri gutxi egongo dira Napar guztian, holako zerbitzuekin. Bekau era liburutegi bat. Gero ikusiko duzue eta piztina batzuk, omen gagaran, bizi garan jendeen dako oso ederrak. Herri sarreran daude, eta oso ongi. Gaurko lekuare frontoi hau duela gutxi berritu duzu, ez da? Bai, joan zen urtean berritu zen, eta ez dugu inauguratu zergatik pandemia honekin dago zonekin, teilatua egin zaio, dena berritu, eta margotu, eta oso ongi dago. Eta hortaz gain, tabernarik baduzue, dendarik? Bai, 2 taberna. Batek da taberna jatetxe bezala, eta bestea taberna. Eta errango zenuke herri honetan giroa badagoela? Bai, giroa politioten da, bai. Jende gaztea de bastante dago, Umeak ikusten da, arrasanen ikusten, atatzen matzala, ikusten duzu ume asko, eta umea dagoen herrian
handago etorkizuna Bizitza, bat. ez, ezta? Bai. Normalean herrikoak non elkartzeko ohitura duzu edo ze ohitura dituzue bertan? Elkartzeko, pues, gero elkartea de badugu, hola afariak eta egiten ditugu elkartean, eta gero elkartzeko, pues, normalmente tabernara batea, o bestea, o... Moldatzen zarete, ezta? Bai, oso ongi, bai. Eta gero elkartean egiten diru, pues, afariak eta egin behar balin badera popularrak afari popularra, bazkari popularrak egiten dugu elkartean ere, bai. Orduan, festa asko ospatzekoak zarete Ziordin? Bai. Badago la data bereziren bat elkartzeko ohitura daukazuena? Hola, festetan eta San Juan gauan ere bai. San Juan gauan herriak ematen du afaria bezala, horrela gero ikusiko duzu larre batean, eta festetan Ama Birjinan egunean, bezperan, afaria ematen da jende guztiari. Klima aldetik, Ziordi nola definituko zenuke? Klima aldetik? Leku hotza da, elurre egiten du... Omin aurrerago elurra diferentzia handia zegoen, por ejemplo, Arbizutik dago 16 kilometrora, eta omin asko elur gehiago egiten zuen. Altuera handiagoan dago? Bai, ondixo, igotzen gonda. Ibai aldertara di joa, osea, aldionta igotzen. Horrek ere eragiten du, ez, azkenian? Bai, gero ez dakit horrek, gero min geldizan da, sakan hau, bi bason tartien bastante arrimautaten. Nik ez dakit horrek egiten duen korrentea, aurrero asko elurra bai. Orain badakizu, zegoaldi dagoen. Horren gero eta gutio, ez da? Eta herrian eskolarik baldago? Eskolik ez dago. Eta enbertako aurrek nora joaten dira? Pues Olaztira, edo Altsasura ikastolara da behi, bastante. Eta eskolak zirenak daukagu hor elkartea, gimnasioa, eta... Gimnasio ere baduzue? Eta gero txiki txoko da behi, elkartean azpian, orain ludoteka ematen dute, omendako. Orduan, badaude, zerbitzuak egoteaz aparte, badaude ere bai, ekintza honi. Esan dizu, Naparran ez dela, ongo olako herriek, enbeste bizit lagunekin, enbeste servizio. Arbizukoek entzuten badizute agian. Egia da. Eta zuk Ziordin dagoneko 40 urte pasa dituzula, errango zenuke herria haunitz aldatu dela, azkeneko urtetan? Bai, nahi pixka batera hobetua joan garela, bai. Zertan nabaritzen duzu hobekuntza hori? Pues igual askoz gehiago harremanak gazteak eta askoz ohiturak oso onak ikusten ditut, oso... Harreman osasuntsuak edo badaudela? Bai. Eta gazteak ikusten dituzu herrian gelditzeko gogoz? Bai, nik ikusten du behiaz. Bakarren batzuk ez, baina jendea nire alaba bertan etxarren dago, baina onuntza nahi dut etorzea. Orduan alde hortatik ere bai, bizipoza sentituko duzu, ez? Ikusita inguruko herritan despoblazio ematen ari dela, ez? Bai. Eta gazteen dako etxe bizitzak egiterako orduan eta laguntzarik baldago herri honetan? Laguntzak orain ez dago hortan laguntzik. Claro, egin zen orain dela, ez da izan bat urte, 15 urte hortzen etxe batzuk hor udaletxea lagundu zuan, baina ez zen izen dugu zabatera nire iruipenean egin bertzen betzala, baina, bueno. Eta gaur egun alokatzeko etxerik baldago Ziordin? Ez da luzpia asko dagoenek. Etxe utxek badaude asko, baina batzu saltzeko, beste batzu alokatzeko ez dagoen beste. Askotan herri txikitan kostatzen da, ez? Etxea agian utxik, baina alokatzen jartzearen pausua ez da errexen baten, ez? Bai. Eta aipatu duzun eskola, orain zuendako elkartea dena, noiz itxi zen? Hori ni etor baino lehen, osea, 40 urte pasa. Orduan, azkeneko urtetan agian biztanleko purua Ziordin igo edo jeitsi egin dela errango zenuke? Edo mantendu da? Mantendu, hortzen bai, mantendu. Baina azkeneko urteetan ume asko jaio dira, bai. Eta eskatu duzu edo planteatzen duzue Ziordin etorkizun hurbil batean eskola bat edukitzea? Hoi ez duten zuen, oraindikan ez dutera ikusi. Zaila ikusten duzue? Nahi duz nahi bai ez. Azkenean itxita dauden eskolak irekitzea ez da erresa, ez da? Claro.
Eta hemengoek ere ohitura edukiko duzu dagoeneko Altsasura eta Bai. joateko. Bai. Eta herrian, aipatu duzu San Juanetan elkartzeko ohitura duzuela, herriko jaietan ere bai, ze ohitura berezi dituzu herriko jaietan Ziordiko seilua edo daramatena? Pues arratsaldetan ematen da, seilua ematen dena, arratsaldean ematen da egunero, ardoa, gazta eta kakaosak. Egunero. Arratsaldeko 8 aldea. Elkartzen zaretean herritar guztiak eta... Eta kanpotarrak ere, bai, eta... Bai. Eta herrian euskaraz mintzatzen alzarete? Dakigunok bastante. Zati, ni etorri zenien bertan, pues era euskara zakienak era oso gutxi zauden omen. Oso gutxi. Eta dinekoa bakarri niak gogoratzen nire Andrearen aitonak zakin. Baina nire inzaiten oso zailak konturatzen hasi nintzen, jode, etorri niok, eta karo, erderaz dena, eta arbizun dena euskaraz egiten dugu, eta egun batean esan era Andreari, jode, hasi nahiz pentsatzen erderaz, hau ez da posible, eske... Aldaketan abaritzen dut. Jode, hor era guartu nintzen, ostia nola aldatzen den goza. Eta orain euskaldunago dela errango zenuke? Bai, niri bai, diruzen zabeiaz. Poliki joan zaretela, ez? Poliki. Gazteak eta euskeraz mintzatzen dire? Bai, bastante, Goste egiten da, herri erdodunetan hori zen, baina orain bastante, euskeraz. Eta zuk etorkizun batean zure burua Ziordin bizitzan ikusten duzu? Ni bai. Gustatuko litzaizuke hemen zure bilobak edo handitzen ikustia? Claro, bai ez. Bai. Bueno, Koldo, plazer bat izan da, zure herriko historiak eta pixkat zure realitatea kontatzeagatik, mila esker eta bertze bat arte. Zuei, bale. Eta Amaia Iparragirrerekin gaude, Ziordiko liburutegiko liburuzaina duguna. Kaixo, egunon Amaia, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, konta iguzu Amaia, Ziordiko liburutegian lan egiten duzu, baina berez Ziordikoa zara, edo? Bueno, nik Ziordikoa naizela esaten dut, baina berez Idiazabalen jaio nintzen, han bizi izan nintzen, eta gero Ziordi etorri nintzen bizitzea. Gero ondoren Olaztia joan nintzen bizitzea, baina ni Ziordikoa sentitzen naiz. Eta beti ere loturarik galdu gabe, Ziordirekin? Bai, lana hemen iken dut, lagunek hemen dauzket, orduan, egunero hemen hau. Zenbat urte dara mazkizu Ziordin lanean? 20 urte pasata, bai. Eta 20 urte luze hauetan aldaketa haunitzen amaritu izan dituzu Ziordi herrian? Hombre, bai, oitxurak aldaudie, bai. Ez dakit umen oitxurak ere aldaudie, umeketan ere, liburutegia etortzen den jendeen oitxurak, bai, ikusten da aldaudiela. Adinetan, irakurle mota, eta bai, pixka bat perfila aldau da. Ziordi herria nahiko txikia da, 350 biztanle inguru dituela errandigute, baina nola da posible halako herri txiki batek hainbertze zerbitzu edukitzea eta haien artean liburutegia? Liburutegi hemengo monja jarri zuten, bai, eta berai esker liburutegi hau izan dugu. Eta, aspalditik daunez, txiki-txikitatik danako itxura hartu dugu liburutegia etortzeko. Eta horrekatik jendek oitxura handi dauke liburutegia etortzeko. Gainera, beste leku berezik ez daunez, eoteko hemen eguneko gorra danez, jende hori etortzen da. Hau da pixka bat kulturetxea, egoteko lekue, irakurtzeko lekue, jolastokie, negun gehien bat, hau izaten da pixka bat jende gehienan itzordue. Guraso, ume, irakurle, ikasle, pixka bat izaten da topagunea. Aipatu duzu lehen monjei esker dagoela liburutegi hau, hemen konbentua zegoen aspaldi edo bertzerik gabe hemengo eraikina zeukaten? Eraikin hori lehen lantegi bat izan zen, bai, eta oia lantegi bat, eta ondoren ez dakit ziur ze urtetan monjak etorri ziren. Eta urte desente bizi izan di hemen, geroan eskola egontzan,
hori oain 40 urte dauzkenak, ara joaten ziren ikastea, aurrezkuntza, Eta gero ja urtek hondi, pixka residentzi, zarregoitz modun egon da monja zaharren eta gaixon leku izan da. Eta hoin dela, ez dakit bost, ez dakit zenbat urte izango die, alde intzuen, eta hola, elditxu da. Eraikin honetan zauden monjak? Ez, hemendik kanpo, eraikin oso handia da, bai. Lantegi bazan, eta pixkat lantegi itxura badaukela, bai. Eta liburutegiak ze ordutegi edukitzen du normalean? Negun, uda, izaten da 3 hilabeteko uda hontan 9:30 ordu bat atardi goizez, eta gero bestela, 8:00-tik 8:00, irailetik ekainea. Aipatu duzu jendea handitz etortzen dela eta badela elkartzeko lekuren bat edo leku berezi bat. Ekintzak ere antolatzen saiatzen zarete eta pixkat bizitza kulturala ere ematen liburutegia eta herriari? Bai. Urten zeharia umentzako eta alduntzako pixkat ekintza desente antolatzen ditugu. Eta puin kontalarik, igual liburu baten aurkezpena, idazleek izaten hortzen dela, elduntzako, eta gero baita egiten ditu tailerrak, umentzako tailerrak, eta gero izan ditu krema tailerrak, ukendu tailerrak, gauza desente, urten zehar, Eta guzti hau zuk eramaten duzu, zure ardura da hau antolatu eta kudeatzea? Bai, pixkat nik eramaten den, nik aurrekontu badauket, eta aurrekontu horrekin, erreztasun guzti dauzket, udalan aldetik, eta nik pixkat hilaretik aurrea plangintza bat egiten dut, eta jende kontaktukin daitzekin dut, eta pixkat programa bat prestatzen dut. Liburutegiko liburuak azken aldian erraten dute orokorrean, ez direla inbertze hartzen, edo jendea ez dela inbertze liburutegira baten, ziordin errango zenuke jendeak irakurtzeko ohitura handia duela? Ez dakit aspalditi daulako, ez dakit, baina, arrazoia ez dakit, baina ohitura handia daula, umetatik. Hori hor dau gazten arten urte batzu die, ez dirak etortzen, derrigorrez irakurri behar dutena baina beste guztie. Gutxi gara bera, DBH arte irakurtzen dute, DBH-en azten die eta ez zer irakurtzen, gero berriz, pixkat berreskuratzen ditute irakurle horik. Eta zentzu hortan sekula planteatu duzu zerbait DBH-ko gazte horiendako pixkat sustatzeko edo zer egin dezakezuen, edo pixkat itxo egiten duzue haiek ere bueltatzea haien kaudu? Hombre, saia hugea eta komunitatekin adibidez gendura booktuber tailer bat, pixkat ikusteko liburu bat irakurri behar dizu, eta gero hitzen behar dizu pixkat horri buruz. Hori eta gaztetxontzat saia naiz nik tailerrak egiten, nahiz eta igual liburun ingurun ez izan, pixkate gerturatzeko, gaina gazte horik izan dit, txikitatik hemen orduk sartu dituztenak, eta asko ehondienak. Eta, saiatzen zea, baina, badakigu dala adin tarte hori, eta, itzuliko die. Muga batzu daudela, ez da? Eta ez dakit nik ustez utzi martzaiela baita, ez? Beraiek, ero natural etorriko di berriz. Batzuk, mintzet. Konfinamendua ere eduki dugu, duela gutxi arte, eta horrek ere eduki zindu eragina, ez? Nabarituko zenuen? Hasieran, gaina ikusi genduen gauzak itximar gendula, jende asko etorri zan, liburu asko eman zituzten, eta gero, konfinamentue, hasieran nik lanen jarritu non, orduan, nik pentsauna, zein daiket, jende horren gana iristeko. Orduan, sare sozialekin eta WhatsAppakin eta hola, jendekin hitzein non, eta esan nik zerbitzu berri bat sortu dut, etxez-etxeko zerbitzu bat, orduan zuek deitu telefonoz, o WhatsAppak bialdu, eta orduan nik banoko ditut etxez-etxe liburuk. Eta hori da, 15 egunetan hola, 3 astetan inona. Telefonoz deitu, eta guztien nien ikaten, segurtasun neurri guztikin, eta gero beraiek eusten zidaten beraien liburu beste poltsa baten, hola. Hola funtzionau non, baina momentu baten esan zien hori zintzalain, orduan moztu itzan,
baina etxetik irten ezin zanen, baina nire etxea jo nintzen, ezin nintzen honea etorri, orduan, gero nintzen baina bete bat, etxen, saia nintzen etxetik sare sozialak eta pixkat moitzen, eta bai, bueno, jendeak beraien arten bai, irakurri pasau zuela liburuk, eta bueno, hoi erosten jun, eta bueno, tori liburu, eta holako gauzak entzituztela. Eta, bueno, gero ja, buelta hona izenen berriz, bueno, irakurtzeko gozea gozak nola esan, izugarri izan da, bai, hemengo gehiemat emakumeak, bai, perfile pixkat irakurleola, nire irakurleola perfile gehiemat emakume die, eta, bueno, pilo bat irakurtzen dute. Eta guan jori, bai, egunero, beti da norbait, eta ez du liburu batea ematen, ematen juste biru, bai, ikusi dute konfinamenduan azkenen, eta oin pixka lasaiago, ez horren beste irtetzen, orduan bai, irakurtzea iberaintzat izan da pixkat, deskonektatzeko modu bat, ez? Askatzeko modu bat, ez? Bai. Eta zer da gehien irakurtzen dena, euskarazko liburuak edo publikazioak edo erderazkoak? Bueno, hemen ziordin euskeraz ez daki horren beste gaina perfil honek, orduan gehienak gaztelaniaz, bai erderaz. Euskeraz irakurtzen da, eta ni saiatzen naiz, behintzat azkeneko leberriketa hemen eukitzen, eta bai. Baina euskeraz irakurtzen duten jendea gehien bada gaztek. Gaztek, baina, bueno, 40 urtekok, hola pixkat. Eta gero ja emakume gehiago 50 urtetik gorako emakumek eta novela, gehien, oain arte, novela beltza eta desente irakurtzen zen, ikusten jendea pixkat aspertu indala, eta oain jendek esaten gauza, ez hori politxe, gauza txarrik ez bete romantikoa, nik uste jendek horremesteko gauza txarra pasau dio, ez? Nahi duela pixka bat, gauza... Laitagoak edo... Bai, historikoak eta asko irakurtzen die, famili saga horietako, eta bai. Eta hemen inguruan baduzue idazleren bat, pertsona ospetsuren bat herrikoa dena? Herrikoa ez, bueno, Sakanan bai, Jon Arretxe daukeu, Castillo Suárez, baita, eta, bueno, bai, bere liburuk irakurtzen die, bai. Badago joera ingurukoa edo ezaguna denaren liburu irakurtzeko, edo ez dute halako joerarik edukitzen? Hombre, Castillo Suárez adibidez, beak poesia idazten da, orduan poesia irakurtzea ez da erresa, orduan ez da horren beste irakurtzen. Jon Arretxe bai ezagune da, eta bai irakurtzen dela, bai. Haien eskolatik edo institutotik ere ezagutuko dutelako, ez? Bai, eta gero, bueno, azkenen ikastetxetatik eta bai eskatzen dizkuela ia, pixkat gauza zehatzak, eta bueno, hori bai irakurtzen dutela. Eta pixkat liburutegitik herrira begira, herriko jendeak herrian bertan egiten du lan, noranzko joera dauka Ziordiko jendeak lanerako orduan? Hemen dago, Donosti lan egiten duen jendea, Iruña, Sakana, hemen kotxea daneako, eta oso ondo komunikauta gare, zorionez, eta hemendik Donosti ordua baino gutxi gon jantzare, Iruñan 30-40 minututan, orduan jende gehienak hemendik kanpo lan egiten du. Eta badago jendea, batez ere gazteak, herrian lanean gelditu direnak? Herrian bertan eskerrin ez dagoela lanrik, gure zerbitzukola kenduta, ez. Hemen Sakanan bai. Arrobia daukazu ez, dakit martxan dagoen oraindik ere? Bai, baina oso jende gutxi lan egiten doia. Eta jende berrie ez da sartzen ez. Eta herriak hainbertze zerbitzu eta, ikusten da ez, frontoia berria, horren atzean zer dago edo zeintzuk suposatzen duzu izanen direla arrazoiak ekonomikoki eta Ziordikalako mugimendu edukitzeko? Arrobik eta, hemengo enpresak eta hola baita horrek lagunduko zola, noski. Ikusten den baiara nola funtzionatzen duen, errango zenuke Ziordi herri bizienetako bat dela? Bizienetakoa ez dakit baino, bai bizie, lareun biztanle baino gutxi gaukitzeko gauza asko dauzke, bai. Eta gauza, bai. Udala laguntza ere eskertzekoa da ez, azkenen diru laguntza bat bali badukezu, gauza asko indaizkezu, ez, diruk laguntzen do. Baina, ez da bakari diru, baita nik uste gogoa, ez, gauzak egiteko gogoa. Bai, eta hor taldetxo batzu sortu die, kultur talde bat, kirol talde bat, udaletik,
Eta, bueno, bai, nik gauzak egiten ditut, baina beraiek gauza asko egiten dituzte. Ordan erran daiteke elkar laguntzen den herri bat dela Ziordia. Bai. Eta etorkizun batean zure burua bertan lanean bizitzen herritik hurbil ikusten duzu gutxienez? Bai, ziur. Hori espero dut bintzek. Bai. Oso pozin, oso gustora nago hemen. Ea laben Amaia, plazer bat izan da zurekin mintzatzea eta pixkat herriaren informazio gehiago jakitea eta bertso bat arte. Eskerrik asko. Hola, Zirizarrekin gaude, Ziordiko alkatea dena, kaixo, hola, zer moduz? Ondo, eskerrik asko, Ziordira etortzeagatik. Zuen ateak irekitzeagatik eta gehiago egoera zaio honen aurrean. Zer moduz daramazkizue azkeneko hilabete hauek gogorra izaten ari aldira udalarentzat? Bai, udalarentzat oso gogorra izaten ari da, ez? Hartzen ari ditugun neurriak ez dira errazak hartzeko eta ez dira errazak ulertzeko, ez? Jendearen aldetik, oso inpopularra dira, ez? Orduan ez da erraza izaten ari, ez, nahiko zaila da, sekula hartu ez dian neurriak hartu ditugu, festak bertan bera, San Juansua bertan bera, ordutegiak murriztu, zaila bai, oso zaila. Baina, beharrezkoak ziren eta egin behar izan dugu. Dena gabiltza ez, poliki-poliki egokitzen. Bai. Ziordi ezagutu dugu dagoeneko pixkatxo bat, egon gara herritarrekin, Ziordi berez sakanan kokatua dago ez da. Herri txikia, baina azkeneko herria Nafarroakoa nola ikusten duzu zuk alkate bezala? Nabari alda Nafarroako azkeneko herria dela Arabaruntz? Edo lehenengoa. Hori ere bai. Bai, hemen Arabarekin daukagu muga, Egino hortxe daukagu, Asparrenako udala hortxe daukagu, eta gero mendiaren beste alde Gipuzkoa daukagu. Hau beti muga izan da, alde guztietatik muga daukagu, eta naturaltasuna handiz bizi dugu, ez? Hemen bikote misto pila bat dago, arabarrak eta nafarrak eta gipuzkoarrak naturaltasuna handiz egia esan, bai. Gu nafarra gara, ondokoak arabarrak dira, baina aldamenekoa dira azkenean, bai. Eta bai, nabari da nasketa asko dagoela, bai. Ohitura egon da herri honetatik mugitzekoa eta alde batera eta bertzera joatekoa batez ere lana dela medio? Bai, garai batean lana baino festak, ez? Festetara, gure garaian gehiago jotzen genuen sakanaldera, ez? Altsasu, Etxarri, sakanaldera. Baina gure aurrekoak bazeukaten ohitura handia, ez? Araiara, Agurainera, bai, eta gero aurreragokoak aitonamonak eta aitonamonek bazituzten festa batzuk, nun bai lautadatik, baita ameskoatik, hemen beti egon da mugimendua eta mugitzeko, oso herri txikia da. Oso zaila da bizitza 100% herrian bertan egitea. Hemen inguruan badituzen mendilerro ederrak, horrek ere ekarri du nekazaritzatik, herri honetatik bizi ahal izatea, edo ez da ohikoena? Gaur egun ez, garai batean ziren hartzaileak eta gaur egun oso gutxi. Gaur egun esango nuke abeltzain bakar bat bizi dela abeltzaintzaz bakarrik. Bai, badira beste batzuk, badituztenak hori ez, moxal batzuk, baina bizi esango nuke gaur egun abeltzain bakarra dugula. Eta hemen gehiena, trenbidea jarri zenetik eta Altsasuko industriagunea martxan jarri zenetik jende gehiena industriaz bizi da. Garai batean hemen bertan egiten zuen, sakanan bertan egiten zuen lana eta gaur egun batez ere 2008ko krisiaren ondoren sakana oso kaltetua izan zen krisi horretan eta jende asko mugitzen da, bai Gasteizera, bai Iruñara, Goierrira ere eta baita Donostia aldera ere, bai. Azkenean bidegurutze batetan gaude onerako eta txarrerako. 2008ko krisia aipatu duzu, enpresa asko itxi ziren garai hartan edo murriztu egin ziren langile kopuruak? Sakanan enpresa pila bat itxi ziren garai hortan, oso krisi latza izan zen, eskualde osoan, eta gure herrian ere nabaritu zen noski. Langabezi kopurua asko igo zen, gaur egun ematen baduzu ere buelta bat, hemengo industriagunetatik ikusten da, krisi horren arrastuak ikusten dira, enpresa kutsik, pabelloiak erortzen, erabat buelta ez zaio eman eta orain beste bat etortzen zaigu ate joka.
Eta oraingo egoerarekin, ekonomiari begiratuz, nola ikusten dituzu hurrengo urteak? Kezkatua dago Bailara orokorrean ekonomiak egingo duen joerarekin, edo izango duenarekin? Nik uste dut baietz, esango nuke orokorrean baietz, oso gertutik bizi izan genuelako 2008koa eta oraindik erabat ez ginelako hortik atera beste berri hau etortzen denean. Orain baditugu orduan ez genituen baliabide batzuk, garai hortan gizartea, jendartea elkartu zen eta sortu ziren gauza desente, eta garapen agentzia bat sortu genuen eskualdeari begira, eta dagoeneko garapen agentzia gaur egun martxan dago, etorri daiteken horri begira, orduan egia da, baditugula orduan ez genituen tresna batzuk martxan, baina bildurra badago, noski dagoela. Nik uste dute Euskal Herri osoan dagoen bildurra hemen ere badago, ez dakigula zer ekarriko duen guztionek, eta gero bildurra dago, beti bezala, betikoek ordainduko dugula krisia, ez? Herri txikia da, udal propioa dauka, baina imaginatzen dut gauza batzuk herrian bertan kudeatuko direla eta beste batzuk Baiara mailan kudeatuko direla, ezta? Bai, badira zerbitzu batzuk mankomunidadeak kudeatzen dituenak, ura, zaborrak, horrelako herri txiki batek bakarrik egin ezin dituen horiek, eta gainontzeko guztia udalean, bai. Sakanako mankomunidadearen barruan gaude, eta gero udalak gainontzeko zera, bai. Eta gero baditugu zerbitzu asko urdiainekin batera, ez? Bai, idazkaria urdiainekin konpartitzen dugu, aguazil bat edo alminte bat ere urdiainekin konpartitzen dugu, bai. Aipatu digute eskolara normalean Altsasu aldera jotzen duzuela, eta medikurako, halako zerbitzuetarako, zein da zuen? Hemen daukagu mediku kontsulta, astean 3 egun, ez dago egunero, astean 3 egunetan dago kontsulta, eta orain hori guztia ere COVID-aren eraginez aldatzen ari da. Aldatzen ari da, ari direlako prestatzen udazkenerako, ez, 2 lerro izateko, COVID-aren gaixotasunak eta COVID ez direnak, aldatzen ari da, eta ari gara pixka bat ere kezkatzen, ez, hori ez, asistentzia telefonikoa ondo dago, baina telefonikoa bakarrik izatea ere ez da ona, eta hor gabiltza gu eta gabiltza osasun langileak pixka bat berriro hau dena antolatu nahian etorriko den egoerarentzat, baina bai, printzipioz, 3 egunetan etortzen dira medikuak zior dira. Aipagarria da Ziordi herri txikia izanik, udalean lanean zabiltzatanak musutruk lan egiten duzuela, ez? Erran daiteke, ez zaudete liberatuak, horrek herri txiki batean ere suposatuko du, ez da? Taldea osatzerak orduan ez da erresa izango, ez? Nik uste dut inunez dela erreza, ez? Azkenean ardurak hartzea, zaila da, aldi berean politia da ere, baina zaila da, eta ez da erraza izaten, ez? Udalerako hauteskundeak heltzen direnean, taldea osatzea, urtetik urtera desberdin izaten da, baina ez da erraza izaten, baina ez da bakarrik musutruk egitearena, ez? Gehiago da hori, ez, jartzen zarela publikoari begira, ez? Eta batzutan ez da erraza, baina egiten dugu, azkenean gabiltza urte desientetan eta egiten da, bai. Erango zenuke Ziordi gobernatzeko herri erreza dela? Ez dakit esaten, ze ezin dut beste zerekin konparatu ez dudalako ezagutzen. Ez dut uste erraza denik, azkenean hartzen dituzun erabakiak, saiatzen gara normalean erabaki horiek ahalik eta konpartituenak izaten, batzarrak egiten, aldenean, baina oso, erabakiek beti dute eragina pertsonengan, orduan hori ez da erraza, 3 edo 4 aldiz pentsatu behar duzu gauza bat erabakitzeko, eta, adibidez, dirua hitz egiten duzunean, inbertsio bat egitea nahi duzunean, edo lako gauzak, pentsatu behar duzu, etengabe guztion diruarekin ari zarela, orduan horrek ematen dizuelako, pixkat, orduan erraza ez nuke, polita bai, baina erraza ez nuke esango. Baiararen aldetik badukazu euskara edo berdintasun teknikaririk, alakoak ere badituzuen, nola funtzionatzen duzu haiekin? Bai, mankomunidadeak dituen zerbitzuak dira, esan dizudana, zaborra, pixkat tekniko edakeno, zaborrak, urak, etxeen zarberditze zerbitzuare badago, gero euskara dago, berdintasuna dago, eta anitzartean dela pixka bat anistasunaren inguruka. Hori guztia sakana osorako egiten da, bai. Aipatu izan digute beste herri txiki batzuetan, arazoa dagoela alokairuarekin eta erosketekin, ez? Etxeen erosketa edo salmentarekin, izan ere askotan ez da erresa herri txiki hauetan alokairuan etxeak edo pisuak ateratzea. Nola bizi duzu hau Ziordin?
Beste herrietan bezala, beste herri txiki guztietan bezala, arazo larria da. Egia da, ez garela konturatzen arazo horretaz, normalean gauza gehienak bezala tokatzen zaizun arte, ez? Dakasunean bapatean etxean gazte bat etxetik alde egin nahi duna eta ez duna aurkitzen, eta aurkitzen ez duelako joan behar delako pentsa altxasura, ez? Orduan hasten gara pentsatzen nahi edo etortzen denean jendea kanpotik, ez? Eta arazo hori herri txiki guztietan, ematen da, nik uste dut txip aldaketa bat behar duela jendeak, ze jende askoik ditu etxeak, ondo eta itxita, ez? Bigarren etxe bizitzak izan ziren garai batean, gero, ez dakit, ohituren poderioz edo uzten dute ez dira etortzen, uzten dute etxea, eta alokatu beharrean edo saldu beharrean, beraientzako altxor bada eta hor dago, baina dago itxita, eta hori, altxor hori joaten da puskatzen eta erortzen, ez? Orduan, nik uste dut hor mentalidade aldaketa handia behar dugula herri txikietan, eta espero dut joango garela gutxinaka egiten, dauzkagun baliabidei irtera emateko baita etxe bizitzei ere, ez? Azkenean, pena bada hemen gelditu nahi dien gazteak ez eukitzea aukera, ez? Hemen gelditzeko, edo kanpotik etorri nahi duen norbaitek, ez? Azkenean, herri txikiak bizi berritu behar dira, eta bizi berritzeko, eta jende berria eta belaunaldi berriak etortzeko, egon behar dira libre etxeak, bestela ez dira etorriko. Hala da, horretaz gain, Ziordik badu bere historia, ez? Eta gaur justu leku nahiko beresi batean elkartu gara. Non gaude zehazki, Olatz? Hau Ziordiko gaztelua da, gaztelu hau eta ondoan dagoen parkea, 1984an berritu zen. Beti existitu da, baina bazegoen pixka bat belarrez gainezka, eta nik horretzen dut txikia ginenean asko detortzen ginela, ona jolastera, sartzen ginen, eta baina zegoen gaizki. Orduan 1984 urtean, ingurune guztia berritu zenean, gaztelua ere berritu egin zen. Eta gero nik aipatuko nuke hemen fetxa bat, eta 2012 urtea da, orduan dakizuen bezala Nafarroako konkistaren 5. urte muga zela eta ekitaldi bat egin zen hemen, eta nik uste dut orduan egin zela pixkat ezagunago edo, guk herritarrok ezagutzen genuen, baina igual sakanan bertan etzan ezagutzen, ez? Eta bada adierazgarria, zeren, 1512an gaztelak Nafarroa konkistatzen duenean, zeuden gaztelu eta gotorleku gehienak edo gainbera joan ziren urten poderioz, edo erantzi egin ziren, ez? Eta hau zutik mantendu den bakarre horietako bat da, ez? Ikusten duzen bezala hormak dira, ez dago gaztelu osoa, baina baditu bere 4 hormak eta barrura sartu daiteke, orain gauden moduan, eta oso berezia da. Gero, ikusten badin baduzue, oso horma zabalak ditu, eta horrek erakusten digu ziurrenik bizitoki baino gotorlekua izan zela, ez? Eta, hemen, ez dakit pixka bat atzerago eginez, gogoratu gaztelak Araba eta Durangaldea eta konkistatuak zituenean, hau zela defensarako lehen lerroa, ez? Nafarroako defensarako lehen lerroa, eta horregatik segurazki hau gotorlekua izango zen, bai? Eta, gero dokumentu askotan agertzen dira hemengo jauntxoen izenak, 13-15 mendetan zehar, eta gero hori hemendik ikusi zituzten Albako dukeren tropak sartzen, Uztailaren 21ean Nafarroara sartu zirenean, Iruñaraino eta konkista burutu zenean, ez? Hemendik sartu ziren, Albako dukeren tropak, bai? Eta hori, nik ez dakit jende animatuko nuke ikustera etortzeko, ze gutxi, hauetako oso gutxi gelditzen dira, hola azutik, bai? Eta Nafarroan garai batean gaztelua handitz zegoen lekua izaki, interesgarria da, ez? Halako espazio bat oraindik mantentzea. Bai, hongo gara beste txoko bat ikustera, ez da, Olatz? Bai. Olatz, gazteluan edo gotorlekuan egon gara, eta orain parkeruntz hurbiltzen gabiltzala, konta iguzu pixka zein den parke honen historia? Parke hau nahiko berria da. Hau duela urte gutxi inauguratu genuen eta egin genuen, ez? Lehen hemen belardi bat baino ez zegoen. Eta, memoriaren parkea deitzen diogu guk, ez? 2016an, 80 urte egin ziren, 1986ko altxamendutik, eta iruditu zitzaigun, fetxa borobil hori izan zitekela fetxa polit bat, herrian gertatu zena pixkat oroitzeko, ez? Azkenean, herri txiki hauetan asko kostatu da, ez? Garai horietan pasatu ziren gauzak azaleratzea, ez? Azkenean, hemen bizi garen artean daudelako, bai fusilatuen bilobak eta baita
beste aldekoen bilobak, ez? Baina, bueno, iruditu zitzaigun, fetxa borobil hori ari zela erabiltzen herri guztietan, eta gurean ere bai, ez? Orduan, bueno, urte hasieran hasi ginen, 2016aren hasieran hasi ginen pixka bat lanketa, eta abiatu ginen 5 izenekin. Uste genuen 5 pertsona izan zirela erailak herrian, eta hortik abiatu ginen, bat ezin gintzakegu, eta hau eta beste, eta hasi arakatzen, eta azkenean, gure sorpresarako 13 eraildako egon zirela ikusi genuen, ez? Toki desberdinetan begiratuta, liburu desberdinetan, gu abiatu ginen pixka bat Altafuiaren liburutik, bai? Eta hor 5 izen agertzen ziren. Eta gero adibidez, Artagudako oroigarrian ere Ziordiko 5 izen agertzen dira. Baina guazi ginen gehiago begiratzen, eta azkenean 13ra heldu ginen, ez? Iruditu zitzaigun 13 asko zela, 5 ere asko ziren, baina garai horretan herriak 500 biztanle inguru izango zituen, eta 13 pertsona batzuk erail zituzten, eta beste batzuk herritik alde egin zuten, eta gero frontean hil ziren, ez, bai? Eta gainera horietakoen artean, zegoen herriko alkatea zena garai hortan, eta bi zinegotzi orduan, esango zerbait egin behar da. Orduan, saiatu ginen ziurtatzen, bai, izen denak bagenitula, eta genituenean 13 izenak, egin genuen hilabete oso bat, urria hartu genuen, eta egin genuen memoriaren hilabetea. Eta azken egunean, urriaren azken egunean, egin zen udalbatza berezi bat, bertara senide guztia gonbidatu genituen, lan asko egin genuen ere, senideak bilatzen, ze batzuk ja ez ziren Ziordian bizi, arrastoa galduta, herrietara, genekien gutxi gara nora joan ziren, herri horietan kontaktuak, pixkat eromera, baina lortu genuen, 13tik 12 baten senideak ez ditugu lortu bilatzea, baina beste 12ak bai, gonbidatu genituen, denak etorri ziren, eta egin genuen udalbatza berezi bat, beraien memoria pixkate oroituz eta gero udaletik oinez etorri ginen parkera. Eta parkea inauguratu genuen, eskultura bat jarri genuen 13 pertsona horien izenekin, eta gero parkean ikusten diren 13 aritzak landatu genituen. Familia bakoitzak aritz bat landatu zuen. Bakoitzaren oinordekoek aritz bat landatu zuten, eta gero aurresku bat dantzatu zitzaien aritz bakoitzari. Oso ekitaldi xumea izan zen, baina herri osoak edo, osoak ez da, baina gehiengoak parte hartu zuen, eta nik uste dut balio izan zuela pixka bat, esateko, jazta, hau pasatu zen herrian, oroitu behar da, ezin da ahaztu, eta, guazen ez, berriro denak normal begietara begiratzea, ez? Eta oso polita izan zen. Familiakoek topatu zen dituztenean, denek ezakiten haien oinordeko bat edo fusilatua izan zela, edo batzuk sorpresa eta dena hartatu zuten edo eduki zuten? Jakin denek zekiten. Batzuk sorpresa hartu zuten, hori ez, beraien aitona edo saba baten jaioterritik dei bat jaso zutenean gonbidapen batekin. Horrek bai sortu ziren sorpresa, baina jakin gehienek zekiten. Gero familiaren artean, hori toki guztietan pasatzen den bezala, batzuk bizi izan dira oroimen hori egunero kaleratzen, eta egiten diren ekitaldietara joaten, hemen adibidez 8 Portillora joaten da sakanatik urtean behin, eta adibidez 8 Portilloen baziren Ziordiko bi ez. Eta batzuk beti joan izan dira ekitaldioetara, eta beste batzuk isilpean eraman dute hori. Eta gure sorpresarako denek parte hartu zuten, bai? Bai beti, ez dakit nola esan ez, memoriaren bandera hori eraman dutenak, isilpean eraman dutenak oroimen hori, denek parte hartu zuten, denek eskertu zuten, eta guretzako oso ekitaldi esanguratsua izan zen, oso hunkigarria, xumea, baina oso hunkigarria, eta bai gelditu zitzaigun sensazioa, ingendula egin behar zana, ez? Ziklo bat itxi bezala, ez dela? Hori da, bai. Olatz, plazer bat izan da, zurekin Gazteluan parkea ezagutu eta herriaren inguruko informazio guzti hau jasotzea, eta azken galdera batekin utziko dizut. Etorkizunean zure burua Ziordin ikusten alduzu? Bai, nik bai. Hala espero dut, eta gustatuko litzaidake ez bakarren ere burua, baita nire alabak horrela ikustea. Badakit erronka oso potoloa dugula herri txikiek, oso potoloa, bihurtu behar ditugu herriak erakargarri, ze munduan gauza erakargarri asko dago, eta oso zaila da, ez dakigu inork gure hurrengoak nun biziko diren, ze lehen asko jota Iruñara edo Altsasura joaten ziren, ez, gaur egun, Euskalo, ez, Santiago de Txilera edo Munikera joaten dira, ez,
baina niri gustatuko litzaidake nire ondorengoak, nire alaba eta nire alabaren lagunak, gaur egun herrian bizi direnak ere, hemen bizitzeko zera egitea, autua egitea eta herriak bizirik jarraitzea. Badakit oso erronka potoloa dela, baina uste dut denon artean egin behar dugula eta ia lortzen dugu. Mila esker Olatz eta ikusiko gara Ziordin ez bada handik edo hemendik. Hori da, eskerrik asko zuei herrira etortzeagatik. Plazer bat eta bertze bat arte. Bai, eskerrik asko. Memoria historikoaren parkean gaude eta honekin ematen diogu bukaera gaurko saioari. Ziordi ezagutzeko aukera paregabea izan dugu gaur, bertako herritarrekin mintzatu gara eta herriko txokoak ere erakutsi dizkizuegu. Atzera ibili gara denboran eta baita aurrera ere etorkizunez mintzatzen. Eta orain agurtzeko ordua da, baina zuei gonbidapena bota edo luzatzekoa ere bai. Ziordik merezi du, etor zaitezte bisitan, eta bitartean zoriontsu izan eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.